Egun on denoi, eskerrik asko tortzagatik. Urnetoko udal merkataritza indar berritzeko osatu duen plan berezia aurkezteko elkartu gara hemen gaur. Badakizue garai honetan egon gea perko plan berezia hau egiten eta gaur zorionez aurkezten dugu, bale? Urtezeak izan dira azkenekoak sektorearentzat eta udalak argi izan du hasieratik urnetak merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektore erakargarri eta indartsu baten aldeko apostua egin behar duela. Hori oso argi dakago eta horrela esan nahi dugu, ezta? Azkenean edukitzea merkatari edo sektore potente bat hori emango dugu herria bizirik eta indartsu bat, ezta? Eta hori oso argi dakago eta bere ondoan nahi dugu egon eta bere sektorea bultzatu. Orain da birrozko plana bera zehaztasun gehiagorekin azalduko aurretik, aurreatu nahi dut plan honek jarraitu beharreko bidea markatuko duela. Tokiko merkataritza hobetu eta modernizatzeko balioko duela. Bai markatuko dugu ze aldaketak edo ze bide eraman behar dugu bai merkatariek, bai guretzat udala bezala eta horrela urnetako bizi lagunen kontsumo beharrei eta ohiturai hobeto erantzuteko. Nire partetik gutxi dira. Eskerrak eman bai nahi dizkiet prozesuan partu hartu dezuenak, bai onbizi merkatarei, kideei eta beste udaleko laguntzaiei eta bestei. Eta baita ere enkesta erantzun duenik eskerrak eman, nire partetik eskerrak nahi dizkizuet denoi. Eskerrik asko eta David emango diotitza. Honetako merkataritza indartzeko helburuarekin, udalak lanketari ekitea erabaki zuen joan den urteko irailean. Merkataritza indartzeko plan berezia, perko izenarekin ezaguna, ikertalde enpresaren laguntzarekin eta onbizi merkatarien elkartearen kolaborazio zuzenarekin osatu du udalak. Aipatu nahi dut, planaren lanketak prozesu ezberdinak izan dituela. Batetik, ekintza parte hartzaile sakon bat egin zen urnitarren artean, 500 bat herritarrek parte hartu zuten, bai telefonoz egindako inkesten bitartez eta baita ere kale galdeketen bitartez. Bestetik, herriko merkataritzaren azterketa sakona egin zen herriko merkatarien lankidetzarekin. Eta azkenik, egindako lana eta bildutako datuak sektorearekin partekatu ziren azken ekarpenak jasotzeko eta plana osatzen bukatzeko. Merkataritzaren sektorea egiturazko eraldaketa sakon batean dago murgilduta. Planak azaleratu duen moduan, aldaketa horren jatorria 2008ko krisian kokatzen da. Herritarren erosketa gaitasuna murriztu egin baitzen. 2020an joera hori areagotu egin dela ikusi dugu, COVID-19ak eragindako pandemiak nabarmen aldatu du guztion bizimodua eta kontsumitzeko eredua. Erosketak online egiteko joera nabarmen egin du gora. Era berean, bezeroekin komunikatzeko ohitura berriak ere, bereganatu dituzte gure merkatariek, WhatsApp eskaera eta erresebak egiteko, eta bizona ordaintzeko adibidez. Herritarren erosketa eremua ere aztertu da, plana osatzeko. Egun, urnietarren 40%ak udalerritik kanpo egin ditu erosketak. Eman dituzten argudioak, batez ere aniztasuna, erosotasuna eta errestasuna izan dira. Horitako asko, 30%ak saltokian direla joaten direla azaldu dute eta beste batzuk aldiz inguruko herrietara joan direla adierazi digute. 28%a Hernanira eta 24%a Donostiara. Aipatutako faktore horiek guztiek eragin zuzena izan dute gertuko merkataritzan eta ondorioz zenbait establezimenduak atea itxi behar izan dituzte. Planaren ondorioek adierazten duen moduan, aipatutako joera aztertuta, ikus daiteke tokiko merkataritzak egungo egoerara egokitu beharko duela eta etorkizuneko erronkei aurrez aurre begiratu. Mundu digitalera jauzi egitea ezinbesteko izango da, beti ere balio erantsi moduan, bezeroentzat egokitutako esperientzia erakargarria eskaintzeko. Hauen bizitza erreztuko duten zerbitzuak eskaintzea klabea izango da.
Argi ikusi da gizarteak edozer eskuratu dezakela egun eta horri aurre egiteko herriko merkataritzak ere lehiakortasun maila handitu beharko du. Bere balio nagusiak indarrean jarriz. Hurbiltasuna, profesionaltasuna, ezagutza eta konfidantza. Elkarte dinamikak duen garrantzia ere azpimarratu du planak. Zentzu horretan, gorepatu egin nahi dugu, onbizi elkartea indartzeko merkatariak egiten ari diren lana. Saretze dinamika horri jarraipena ematea izango da erronka. Gero eta kide gehiago lortu, establezimenduetarako arduraduren inplikazio maila handitu eta etorkizuneko estrategiak definitu. Orain arteko egoera aztertu dugu eta etorkizunera begira eman beharreko aldaketen berri eman dizuegu. Baina horretatik haratago, planak ekintza bide bat ere zehazten du. 5 ardatz edo eskuhartze aurreikusten ditu planak. Merkatal espazioa eta hirigintza, lehiakortasuna, urnieta komunitatea, animazioa eta dinamizazioa eta gobernuantza. 5 ardatz horietatik lantzen hasiko garen aurrenekoa lehiakortasunarena izango da. Saltokien arteko konpetentzia asko gogortu da eta lehiakorrak izatea inoiz baino garrantzitsuagoa da. Aipatu dudan moduan, mundu digitalaren eraginak min handia egin dio sektoreari eta beharrezkotzat joda 2.0 ikuspuntu hori lehenbailen lantzen hastea. Plana bi lehiakortasun mota bereizten ditu, banakakoa eta kolektiboa. Banakakoa da, establezimendu bakoitzak eraldaketa hori aurrera eramateko gauzatu beharrekoa. Kontziente gara aldaketek beldurra eta segurtasun eza sorra dezaketela. Eta ezinbestekoa izango da merkatariek gure babesa eta motivazioa izatea, kontzientziazio eta prestakuntza saio desberdinen bidez. Bestetik, lehiakortasun kolektiboaren ikuspuntutik ere aurreikusten du planak. Onbizi elkartea alde batetik eta enpresen edo establezimenduen arteko lankidetza bestetik. Tokiko saltokien arteko lankidetza bilatzea ezinbestekotzat jotzen du planak. Bezeroak fidelizatzeko edo hauei balio erantzia eskaintzeko. Horretarako lankidetza formula berriak aztertuko dira. Udalak erronka handia du aurretik plana biltzen duen guztia egikaratzeko. Ez da bide xamurra izango. Baina alkateak sarreran esan duen moduan, urnietak merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektore indartsu eta erakargarri bat merezi du. Izan behar du eta horretarako lanean jarraitu behar dugu. Eraldaketa eta egokitze prozesu bat eskatzen du. Planak baina biak beharrezkoak izango dira tokiko merkataritzak aurrera egin dezan. Horretako dala bide lagun izango da prozesu guzti honetan. Eta hau esan da, ez dakit ja orain Daviden txanda izango ditzateke, ez dakit galderarik edo dazkatzuten, horren inguruan. Bai, horre. Iguali esin dute eta plana, interpretitze plana noiz arte izango da, hori ikusi zuen penen bat ikantako puntu martxan jarri eta ezakitera gainak ikusteko. Zu, David, ni? Berdin dut. Bai. Hori, dokumento bizirik bat da, ez da, orduan, EPEA momentuz hasten da orain, bai guretzat da izango da bide bat, jakiteko zehatz-mehatze gauza indartu behar dugu edo zer egin, eta EPEA izango da, pixka bat nik uste dut lortzen ari garenean ekintzak edo hitoak, orduan, hori izango digut. Hala ere, nik uste dut, urtero revisio bat egin behar dugu eta aztertu behar dugu zer nolagoa, zer erronka daude, nola dago egoera eta barrezta azkenean den aldatzen da, orain dela 6 hilabete gerra bat eukiko dugula eta barrezta. Orduan, dokumento bizirik da, urtero aztertu behar dugu nola doa eta ikusiko dugu. Sí, bai, guk uste dugu pendiente geneukala azterketa bat egin eta jakitea zehazmeat bai, egia da ikusten badezu plana, gauz asko, suposatzen garela edo genuela, eta, egia zanez,
gauz asko pues, suposatzen zuten, ezta? Baina, bueno, bai, lehendabizia da, eta, bueno, suposatzen da hori izan duen bezala lehen, pues, lehendabizia da, baina pizkanaka aztertu behar dugu urtero eta evoluzio... Bai, pizka bat da, plana beti ere diagnostiko bat egiten du lehenbailen ekintzak edo burutu beharreko ardatzak edo ekintza helduak edo burutzeko beharrezkoa da diagnostiko bat egitea, eta alkateak aurreratu du bezala diagnostiko hori gutxi gora bera aurreikusten genuen, baina bai ez zegoela jarrita dokumentu batean eta bueno, dauden beharrei zenolako ekintzak burutu bazian ez zeuden inun jasota, eta ezinbesteko ikusten genuen udaletxe bezala horrelako plan bat urrintak beharrezkoa zuela, ezta? Horregatik plan honen egitea, bai, lehenengo plana da, indar berritzeko lehenengo plana da, eta alkateak baitare aurreatu dokumentu bizia da, egunetik egunera ekintzak edo aldaket ekintzei errepasoa egin bako zailez, egun batetik bestera, gure bizitza zeharo aldatu daiteke, eredu oen dela 2 urte izan dako pandemiaren eragina, edo eta oen dela hilabete batzuk hasitako gerrataren ingurukoak, ezta? Orduan horre baitare eragin zuzen badaka herritarren bizimoduan eta baitare komertzioan. Orduan gaur egun haudia jatzo ditugun ekintzaidoak eta ekintzak, baina horrek ez du esan nahi, hemendikan denbora batea ekintza horiei berrepasoa egin bako zaiela eta baitare egoerara moldatu. Bai, esan plana markatzen du, baina guk kontratatuko dugu enpresa bat dinamizazioa eramateko, ezta? Orduan, hori lagunduko digu baita, plana edukitzea eguneratuta eta, aztertzeko esan duen bezala, gauzak eta jakiteko ondo goazela bidean, ezta? Zer gehiago? Ni bai eskertureko nukela onbizi elkartearen hemen gaur ordezkaritza bat dakagula, edera esan salvetz, igual Susana euskeraz ez du eretzen, que quería agradecer la participación tanto de la asociación Onbizi y bueno, pues de esa energía que está poniendo en todo este proceso para poder intentar revitalizar el comercio y que esos servicios que dan a la ciudadanía de Urnieta pues sean de calidad y de cercanía, ¿no? Entonces, pues sí que desde el Ayuntamiento queremos agradecer pues la implicación que ha tenido en el proceso de la elaboración de este plan y también a la ciudadanía de Urnieta, que mediante las encuestas que se han hecho a pie de calle o incluso por telefónicas, pues han dedicado parte de su tiempo a que este plan sea un plan lo más anitza, lo más diverso posible, ¿vale?